Bai, zigara gitarau potente batekin, diru laguntza bat jaso gendun uztailean, udal diru laguntza bat, eta horrekin indoguna da agenda guztiz potente bat argitaratu dugu, eta urrian jarri dugu martxan bi ekintza dirala urte osorako, bata da Abesbatza, asteartero biltzen gara, 7-8etara, eta bestea da filosofiako ikastaroa. Hau izango da, hilean behin, ostiraletan. Azaroan hasi eta beste pare bat saio izango dira, Esteban Orozek antolatuta Airezabaleko pintura. Hau Merkatu plazan bebai, eguraldi hona badao kanpuan izango da, bestela eraikin barruan. Gero egongo dira 3 jazz kontzertu, bata izango da oin urriak 29an, bigarrena izango da azaroak 12an eta hirugarrena azaroak 26an. 3 jazz saio, swinga izango da eta nahi dabenak dantzain, posible izango da swing pizka dantzaitzea. Eta gero dakagu bebai oso ekintza interesgarria izango da marrazketa. Modelo egongo dira, emakume bat eta gizonezko bat, eta marraztu ahal izango da, eta musika jotzen egongo da Musergoko Maitarroita Jauregi. Oso ekintza politza izango da, bai oso originala. Gai hauek jorratzen ditugunean gainera ez da bakarrik inglesa lantzea, historia lantzea da, horrekin gerra zibila, bigarren gerrate mundiala, eta izango da aurtengo gaia da influenzia britanikoa gure futbolean, Fred Penland eta ume euskaldunak. Egongo da erakusketa, argazki erakusketa. Eta gero horri jarraipena moten azaroan 4an eta 5an izango dian puntikoendako tailerra. Gure helburua da eraikina are eta denbora gehizen zabalki egotia. Ze oin momentuan bakarrik dauz zabalik ekintzak dauzenean. Eta joango gara ikusten hori nola itzen dugun, ikusiko dugu, eta beste gauza batzuk ere dakaguz buruan, nahi dugu roller disco bat egin, roller disco bat, patinetan, musikakin, bola batzuk, nerabentzako, eta segaitzik ez nagusien dako, adin guztietarako, beti saiatzen gara adin guztietarako ekintzak izaten. Noin momentuan nagusientzat bakarrik dan, bakarra da filosofia 14 urtetik gora. Beste ekintza guztiak adin guztietarako dira.